Azteko, lehenengoz, interkulturalitateari buruzko, egin genuen klase didaktiko batzuk bezala, jakiteko zeri buruz joango den dokumentala eta guzti hori. Eta gero ja, esan ziguten, pizkat, nola doa zen makina, kamera, mikrofonoa guzti hori. Eta gero ja, taldeetan banandu ginen, gaiak jorratu, landu, pizka bat, eta gero ja, atera ginen kalera, eta elkarrizketak egitera. Denok artean erabaki genuen, bakoitzak taldeka jarri ziren, eta bakoitzak zerbait tema bat edo gai bat aztertzen hasi ziren, eta gero dena batu genuen, montaiak egiten tabar, eta horrela geratu zen dokumental hau. Dokumentala egiterakoan eta ametzerakoan ez genuen montaia egin eta hori, eta orduan guk bromatan hasi ginen, hurrengo Madrilera joango gara dokumentala ametzera, eta azkenean Madrilen ametu genuen, eta hor egon ginen naztu buru bat, Pakistan, Kuba, Kolombia, Brasil, gainen arrotzen artean, kulturak baita ere, super diferentak dira, eta baian aurkezten genituen gaiak, batzuk esaten zizuten gauza bat, beste batzuk beste gauza bat, eta guk harriturek ditzen ginen, hemengoarekin ez dute zer ikusi. Bai, eta Pakistaniak ere oso flipatuta geratu ziren, haiek oso sinestunak ziren, eta guk hemen, guk ez gara elizanai bat, gazteo, orokorrean, beste, amamak eta aitonak bai, eta hori haientzako zen como... Nola zarete joaten, ez duzu ez sinesten edo esatuteko. Debate hori ordu eta piko iraun zuen, bai, eta asko moztu behar izan genuen. Guk debatean bertan geundenean, karo zen, gaiak ateratzen zen holan, gai bat beste baten atzetik, eta hain dokumentala guk hasi grabatzen ja, maian, gai batzuk bota baino, askoz geroago. Hemen ez dira immigrazioko gauza asko egiten, horrelakoak, eta esperientzia ona izan da, berria izan delako nire ustez. Niretzako izan da esperientzia izugarria, zeren nik ez nuen ezugatzuen beste lekuetako, beste herrialdetako jendea, eta esperientzia ona izan da, zeren beraiekin horrelako interkambio kulturala eta hizkuntza eta bizimodua, eta oso aberatsa iruditu zait kulturaren begibistatik.